Tuterako zainzuriak. Igandea da, sukaldean aritzeko tartea hartu eta bazkari berezi egiteko aguna proposa. Marimototx, Iritx eta Porrotx zeozer prestatzen ari dira. Zer dira? Ñam, honegin, ñam, honegin. Honegin, horretarako lehenengo bazkaria prestatu beharko dugu. Marimok beste bi lagunak konbentzitu ditu berari gustatzen zaion moduan osagai ugari nahastu entala eta entsalada eder bat egiteko. Horrelakoetan, sukaldean harrapatu ohi duten guztia bota ohi dute platerera. Zer botako dugu? Tuterako zainzuriak hemen. Munduko entsalada gozoena aterako zaigu. Ze gozoa den. Marimok irudimenari egan egiten utzita, entsalada osagai posibleak bilatzen ari dira sukaldean. Tuterako zainzuriak prest daude eta orain osagai gehiago gehitzeko garaia da. Arabako patatak eta espeletako piperrak eta aralarko gazta eta Euskal Herri osoko osagaiak. Iritx, Porrotx eta Marimototxek bukatu dute sukaldeko lana. Erabilitako ontzi eta tresna guztia garbitu eta sukaldea berriro ere txukun utzi ondoren, mahaian eseri dira prestatutakoa dastatzeko gogoz. Astear dago sukaldean aritzearen zatirikoena. Azkenean egia izango da munduko entsaladarik osoena prestatu dugula hirurun artean, dio Iribarretz Porrotxek. Euskal Herriko txoko desberdinetako osagaiak gehitu dizkiogu gainera. Tripazorriak sumatzen ditut? Zuek ez? Jarraitu du Marimototxek. Nik elefanteak dauzkat sabel laldean. Zeinen itxura ona, Pirritxek azken. Goazen denok batera pozpozi bazkaltzera. Jan eban ez batera. Zein goxoa den Euskal Herria.